Jakin nahi duzu zer diren karpeta urdinak eta zer gordetzen den horietan? Ba, interes hori berazuen Ander Iriarte zinemagileak ere. Susmoa baitzuen beraita torturatu egin zutela komisaldegian. Ilunpeko hori argitara ekartzeko asmotan ikertzen hasi eta hala ezagutu zuen Euskal Herrian egindako torturen gaineko ikerketa proiektua. Iriartek proiektu horretan parte hartu zutenekin elkartzeko aukera izan zuen eta askotariko testigantzak bilduta karpeta urdinak dokumentala ekarri du aurtengo zinemaldira. Gaur Fokupean Ander Iriarte. Euskal zinemagileak Fokupean jartzeko elkarrizketa sorta Kursaletik. Ander Iriarte, ongi etorri. Etxo, eskerrik asko. Euskal Herrian egindako tortura da karpeta urdinaken ardatza. Nondik jaio zen ideia? Bueno, ba, nik badaukan lagun bat herrian, Olatzretegi, ikerketa honen parte izan zala. Uh-huh. Bera bazekien nik ere ja giz eskubideen lanak jorratzen dituela. Eta luzatu zian gonbida, santzian. Ander, hemen egitu nahi dena ikaragarria da, aurkezpen bat egongo da irulau egunekoan non azalduko duten informe osoa, uh-huh. Etor zaitez. Ni joan nintzen horrea, eta egila da netxian torturaren denuntzia beti ondala presente. Osa, beti salatu da, eta beti badakigu kriston barra baskeriak egon diala, izena jarri ezakegu, Amparo Bengoa, Une Romano, beste amaika. Baina horre iritsi nintzen ean, osa, nea metzka izto okerrenak ere etzien iristen imaginatzea hemen pasatu zana, ez? Ze oztasuna, ze zientifikoa, ze sistematikoa, ze kapazidade, zera, alfondara azpilan izkutatzeko. Eta gainera, justu edontzen interbentzio bat, Pau Perezenak zenetan esaten zuen, bazegoela jende multzo handi bat, uste zutena berea etzala tortura, ez ziotelako besteari adina golpe eman, ez ziotelako beste adinari barra baskeri egin. Eta hori bai, hori tortura zala. Eta hori esaten zuen bitartean, gogoratu nintzen, nire aitak bere liburuan, kontatzen duela komisaldeetik egindako pasaera. Joan nintzen, berri irakurri nuen, eta zen, ostras, nik dakidanagatik orain hau tortura da. Galdetu nire aitari tortura zen, eta esan ziren ezetz. Eta bueno, hola nola baita zizen ere obsesioa informe hori ulertzearen. Kriminologiaren Euskal Institutuaren txosten ofiziala erabili duzu ikerketarako edo. Tortura bai, baina nun jarri duzu fokua. A ber, niretzako informe hori irakurri nuenen, lehenengo gauza pentsatu nuena da, oza, lan hau ezin du inorrek esan ez dagoenik ondo egina. Zen mailatako zientifikoa dauden, zenbat kopurua, ze abal daukan, hiru nazio batasuneko relatorek esan dute impekablea da lan hori, eta nire lehen ustea zen, wow, orain kaleak reivindikazioz beteko dira, eta behingoz egingo da torturaren denuntzia on bat, baina ez? Ze pasatzen da? Hori ez du inorrek irakurri informe hori. Aurkitu dut jendea ere denuntziatzen duena tortura, esan ez gauza batzuk datu batzuk okerrak direla. Eta esan ez informean esaten ez. Osa, oso jende gutxik irakurtzen du. Eta ni irakurtzen hasi nintzenen informea oso zaila zen. Ez da lenguaje erres bat, ez da irakurterraza. Zorionez, Olatzretegirekin egin nuen lehen bertsioa eta berak erakutsi zidan nolabait hori irakurtzen. Eta gure objektiboa, gure fokoa izan da, ez beldurrezko pelikula bateko pase bat egite ez dakizten bat torturaturi elkarrizketatzen. Hori egin dute beraiek. Baizik eta gu fokoa jarri dugu hemen tortura gertatu dela probatu duten zientifikoetan. Dokumental zientifiko bat da eta guk asaiatu gara saltzen informe horretan ze jartzen den eta nola lortu duten lan hori probatzea. Nola lortu duten inolako zalantzarik gabe probatzea hemen ia 5.000 torturatu kasu egon direla. Eta hori beti minimoa dela kontutan hartuta. Eta tortura fisikoa zaitzara edo psikologikoa? Hori, ez da zer meneuta, baina neo hizkuntza kontua da, ez? Buru eta gorputze ezin dira separatu. Diferentzia da, tortura legala zan 1945 arte, erramienta bat zan, argi utzi behar dugu tortura zuketanik ezin dugula egin. Zuketanik hartu dezakegu pertsona bat, izugarrizko krudelkeria egin dizaiokegu, baina hori da delitu punible bat, agresioak eta zera dauzkala. Tortura funtzionario publiko batek egin behar du. Beraz, estatuaren erramienta bada. Kontua da, ilegala den momentutikan, ilegalak diren gauza guztiak bezala, eskutupean egin behar direla. Eta hor hasi ziren ja Argel, bueno, hau da, ja, gerra botza garaian, espaziora jutea bezala dagoen gerra bat abertzenek
azkarrago, ba, hemen ere, inteligentzia zerbitzuak hasten dira pentsatzen nola egin dezakegu eraman limite horretara, torturaren funtsa horretara, kiebre horretara, baina markarik utzi gabe. Eta orduan hasi ziren esploratzen gure garunaren limiteak. Jakiten ze gauza zeuden, ze herramienta zeuden, izuarezko sufrikarioa sortarazteko, baina amaitzen zanean markarik ez usteko. Eta honek gainera, badauka bigarren aspektu bat, oso latza, zeinetan dagoen lotuta guk hemen daukagun itziarren mitoarekin. Lurralde bakoitza bera dauka, gu persionatu dugu itziarren mitoarekin, ez? Zeinetan, zu daikoa sinisten baduzu zure kausaren gan, lortuko duzu mututa otea. Kar, markarik ez daukazu, gainera itzegin duzu, zuk esandakoak eragin asko sortu ditu, eta ja, alde batetikan, isilpen instituzionalari zure lotxa gehitzen zaio. Orduan, tortura psikologikoa esan daiteke zentzu askotan, dela are latzagoa tortura fisikoa baino. Askotariko kasu horien ari muturrak lotzeko, dokumentazio lan handia du atzean dokumentalak. Zei izan da prozesua? Ba, sei urteko prozesu luzea izan da, askotaz desesperantzaz betea. Ikusitago zenbat jende hogei hogeita mar urte, zenbat idatzi den, zenbat publikatu den, zenbat gauza dauden, eta hala ere ez da lortzen nolabait kalean, oraindikan denak onartzea, tortura dagoela eta instituzioak onartzea. Oso lan gogorra izan da dokumentazio aldetikan, baina bueno, nik uste dut orain ja gutxi gora bera lortu dugula perspektiba hon bat eukitzea, eta garrantzitsuena lortu dugula modu batean pelikula bezala osatzea, eta nik uste dut nahiko ondo transmititzea. Crash soinua, ala izendatu zenuen filma hasieran, eta orain Karpeta Urdinak izendatu duzu. Mm-hmm. Kontatu zer diren Karpeta Urdinak, bat ekarri duzu hemen? Bai, Karpeta Urdinak, ez dut esango egunetik egunea zergaitik handen, hola, piskatakien, usten dugu amu txikitxo bat pelikula ikustera joateko, baina bai esan nahi dut, Karpeta Urdinak irudikatzen dutela, badakigula egia, eta gainera probatu dezakegula. Ez dela usteak, ez direla susmoak, egia dela eta badauzkagula frogak. Eta hori adierazi nahi du Karpeta Urdinak. Crack soinua izenburua pentsatu genuen, bere garaian, ba, torturak bazeukalako helburu hori, ez? Metodologia bat edo beste erabilita bilatzen zuen persona horrek crack egitea, eta beraz, persona hori sumizioen ustea. Baina gu egia da egiten ari garena, balin badauka ere izaera unibertsala, hemen fokalizatua dagoela. Eta hemengo kasuistikan, Karpeta Urdinak hori esan nahi du. Badakigula hemen zer pasatu den, eta gainera probatu dezakegu. Bihar estrenatuko duzu dokumentala, eta gainera, gaurko eta biharko danak agortu egin dira. Zinemaldiaren ostean, non ikusiko dugu dokumentala? Bueno, espero dugu, eta badakigu, nahiz eta hori ezin dugun esan, jaialdietan bere ibilbide eukiko duela, espero dugu mundu mailan jaialdien bitartez zabaltzen joatea. Eta hemen bi data garrantzitsu. Bata izango da otsailak 13a, Euskal Herriko torturaren aurkako eguneko astea. Hor egingo dugu estreinua Euskal Herri mailan. Eta gero bigarren data izango da ekainaren 26an, Euskal Herritik kanpo estreinatzeko data dela torturaren data, torturaren aurkako data internazionala. Ba, mi esker, hasi izan da dena. Osa, eskerrik asko gurean izatea. Mi esker. Bueno, eta lehenengo galdera inberizu, zuk sekula denuntziatu duzu tortura?